Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur urriak 9, osteguna da, eta bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik, Aritz Arrieta, Embutidos Arrietako kidea eta langilea, Embutidos Arrieta enpresa generazional eta familiar bat da, eta Aritzek kontatuko digu zer nola moldatzen den familiarekin, zer nolako produktuak saltzen dituzten, zer nolako egoeran dauden eta barreko gauzak. Eta bestetik, Inigo Larramendirekin egonen gara, Inigo Larramendi Navarraldeko kidea da, eta urriaren balorazio bat egingo digu, eta azaroan izanen dituen ekitaldien inguruan hitz eginen dugu. Baina beti bezala, goazen lehenengo betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1789an, Frantzian Napoleon Bonapartek estatu kolpea eman zuen. Direktorioa eraitsi eta kontsulatua ezarriz. Lainotearen Brumario 18 zen egutegi iraultzailean. Urte batzuk geroago, 1925an SS-ak sortu ziren. Egun berean, baina 1984an, Espainiako gobernuak neurri berriak onartu zituen soldadutzarako. 19 urterekin hasiko da eta 12 hilabete iraunen du. Eta bukatzeko 1989an Berlingo Harresia, 1971ko abuztuaren 13an altxatuta eta gerra hotzaren sinboloa zena eraitsi zuten. Orain, aste honetako agenda ikusiko dugu. Ostegunean, xoka, gite disidentea euskal dizkuntza. Egamek antolatutako xoka. Gite disidentia jaurdunaldiaren lehenengo saioa euskal dizkuntza egingo dute Laban. Anaiaka eta Gatz Eizagirrerek aurkeztuko dute, arratsaldeko 7etan. Larun batean batetik koko gaua. Koko gaua antolatu du Iruin kokoak larun bat Iluinabarrerako. 7etatik aurrera DJ iruki izango da Zaldiko Maldiko elkartean. Bestetik txori kantazale ikuskizuna. Helduentzako kontakizuna piano musikaz jantzirikoa. Txori kantazale ikuskizuna. Ales Gurrutxaga eta Joana Otxoaren eskutik arratsaldeko 7 Laban karrikirik antolatuta. Jarraian Eñautelorrieta Gaiarren. Eñautelorrietak fantasia bere azken lana ekarriko du Iruñeko Gaiarre antzokira. Kontzertua arratsaldeko 8etan izanen da. Sarrerak dagoeneko eskura daitezke 10 euroetatik aurrera. Eta bukatzeko Gatibu Totemen kontzertuan. Gatibu talde bizkaitarran EH Distopikal diskoa eta izan bereko bira aurkeztu du aurten eta ura eskainiko du Totem aretoan. Arratsaldeko 8etan. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Foru Gobernuak PFZ-aren tarteak 7% doitzen ditu inflazioa konpentsatzeko. Neurriak errenta guztiei eragingo die eta urtarrilaren batera arteko atzera eragina izanen du. Minimo pertsonalak eta familiarrak 6% dituko dira bi urtean. Behan, Nafarroak 6% igo die prezioa alokairu poltsaren jabeei. Argazki nagusian, 1000 lagun inguru bildu ziren atzo Lizarrako Koroatze plazan bikarioen indarkeriaren aurka. Titularrean, larridura eta kondena Lizarran. Berdintasun sailak Urbasako krimen indarkeria bikario posible gisa aztertzen du. Behan, Iruñeak 150.000 metro karratuko berdeguneak ditu eta Arantzadi parkeak 2,7 milioiko kostua izan du. Eskuineko albistetan batetik, Mexikoko inbertitzaileek Itaroa zentroa erostea adosten dute. Bazkide berriek esperientzia dute eta eskaintza komertziala berriz zabaldu nahi dute. Bestetik, 2000 familiak ez dute mugikorrik nahi 16 urtetik beherako aurrentzat. Erabilera debekatu eta ikastetxeetan betoa jarriko dien lege baten alde egin dute. Jarraian, ehiztari bat hilda, Beintza Labaienen, usategi batetik erorita. Beste berrian, Ilarramendi eta bere emaztea Amasen erasoan hil ziren, bahituak izan gabe. Eta bukatzeko, PSOEk eta Junts alderdiak inbestidura ituna azkartu dute. Diario de Navarrako titular nagusian, Nafarroak inflazioa zerga hobekuntzarekin konpentsatu nahi du.
Foru gobernuak PFaren tarifa 2 urtean 7% jaistea proposatu du. Alboan, ustelkeriaren aurkako erakundeak arau haustelarria ikusten du Oskar Txibiterengan. Argazki nagusian, San Joan parrokian umearen aldeko hileta elizkizun egin ondoren, Koroatze plazan elkarretaratze isila egin zen, Lizarrako mugimendu feministak deituta. Tituluan dolu eguna Lizarran. Behan batetik 30.000 guraso nafarrek mugikorraren erabilera 6 urtera atzeratzea eskatu dute. Kataluniako mugimendu baten irudiaren harira, 3 egunetan WhatsApp taldeetan batu dira, zonaka eta ikastetxeka, aurrek 12 urtetik aurrera mugikorrik izan ez dezaten. Bestalde, PSOEk eta Junts alderdiak amnistia ituna aurkeztu dezakete gaur. Futbolean, Osasunak ez du aurrera egiten erreginaren kopan. Eta amaitzeko Arantzadi berriak 150.000 metro karratu berdegune ditu. Garako titularrean, Israelek dio Iban Ilarramendi urriaren 7an hil zela. Hamasek egindako erasoan zarauztarra hil zela baieztatu zuten denearen azterketek, bahituta zegoela baztertuta. Argazki nagusian, Reala bikain Benficaren aurka, 3-1 amaituz eta zuzenean final 8-renetara. Realak matematikoki ziurtatu zuen txapeldun ligarako txartela Salzburgoren garaipenarekin eta txuri urdinek Benficaren aurka ordu erdi ikusgarri bati esker Merino Oyarzabal eta Barrenetxearen golekin. Eskuineko berrietan batetik diskrezioa PSOE Junts negoziazioan, protesten erdian. Bestetik torturak legitimitatea hartzen du pornografiaren barruan. Jarraian Urkulluren hitzak Osakidetzaren etorkizunaz. Neurri gabeko exigentziarik gabe. Eta bukatzeko EH Bilduk Nafarroako aberastasunaren zerga bera nahi du Euskal Autonomia Erkidegoarentzat. Berrian titular nagusian Ukraina Europar Batasunean sartzeko hitz egiten hastea eskatu du Europako batzordeak. Batzordeak adierazi du Kiebek eginak dituela Europako Batasunak eskatutako erreforma gehienak. Moldaviari ere oniritzia eman dio. Beko argazkian, Iñaki Petxarroman, Berriako kazetaria, eta Martxelo Otamendi zuzendari ohia. Kazetaritza lanaren saria. Behan batetik Euskal Elkargoak lehen aldiz kudeatuko du Europar Batasuneko funtsetatik emandako dirua. Bestetik Urbasako hilketa indarkeria bikarioa dela salatu dute elkarretaratze batean Lizarran. Jarraian, Juana, istorio harrigarri bat Kolonbian. Eta bukatuz, Israelen desagertu zen Euskal Herritarra hilda dagoela jakinarazi du Espainiako gobernuak. Argazki nagusian eskuinean mundu dardarka jartzeko armak. Gerrahotz amaitu eta 32 urtera, arma nuklearren 89% Ameriketako Europar Batasunen eta Rusiaren esku daude. AEBak armategia txikitzen ari dira, eta Rusia handitzen. Euskal Herria irratian, berri nagusian, irtenbidea Korreoseko garbitzaileen grebari. Enpresa berri batek kudeatuko du zerbitzua. 70 egun daramatzate greban Kordobako langileak eta orain Nafarroako bulegoen garbiketa enpresa berri batek kudeatuko du lizitazio publikoa amaitu arte. Garbitzaileen plantilla subrogatuko du. Beste berrian, xoka jite disidenteak jaurdunaldietan euskara eta genero disidentzia uztartuko dituzte. Ostegun honetan abiatuko dira EGAM Nafarroa elkarteak antolatutako jardunaldiak. Euskal hizkuntza izanen da lehen saioko gaia, Gatx Eizagirre eta Ana Jaka idazlearekin, 7etan laban. Datorren asteko asteartean, queer ikuspegia euskal estena garaikidean izanen da aztergaia. Eneko Garzia, Aner Peritz eta Julle Iriart Tigirekin, eta ostegunean Andoni Mutiloak sexua musikala eginen du nahen. Bukatzeko, Amaia Lizagoien, ipuinen unibertsoa oso zabala da eta ez da soilik aurrentzat. Aurten ere, liburuaren festa ospatuko dute Iruñean azaroaren 9-tik 12. 3. festa izanen da urtengoa eta Amaia Lizagoien antolatzaileak argitu moduan, ahozkotasuna, ilustrazioa, poesia, musika eta ipuinaren bitartez, ateak irekiko dizkiogu gure irudimen kolektiboari. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Aritz Arrietarekin gaude, Embutidos Arrietako enpresaren kide batekin eta langile batekin,
Arratsaldeon, eta ongi etorri Aritz. Arratsaldeon, mila esker. Ondo? Oso ondo. Bi urte pasa dira hemen egon zinenetik, asko aldatu dira gauzak, zer muz enpresa? Ongi, hor gaude, beti burrukan. Enpresa generazional bat, ez da, enpresa familiar bat, zenbatgarren generazioan zauden zu? Ni eta nire lehengusua, Inigo, 4. generaziokoak gaude. Eta duela zenbat sortu zen 60 urte, ez, edo gehiago ja? Ez, gehiago, nire aitaren aiton amonak hasi ziren duela iaia 100 urte, dendatxo txiki batekin. Gero nire aiton amonek haunditu zuten pixka bat denda ultramarinos edo herriko denda hauetan denetatik saltzen denetan eta tabernatxo txiki bat ondoan. Eta estebete gutxi batzuk egiten hasi ziren gure denda propioan saltzeko. Eta nire aitak pixka bat handitu zuen eta kanpora pixka bat begira, lantegia egiten hasi zen, eta horrela Iruñerrira saltzen hasi ginen. Eta zergatik erabaki zenuten embutidoen denda bat egitea edo hori? Bueno, nik uste dut azkenean bizitzak eramaten zaitula pixka bat erabaki batzuk hartzera. Eta orduan, ultramarinos denda edo, denetarik saltzen zen denda zen. Eta orduan, aiton amonek eta aitak ikusi zuten, harategia geneukan, eta harategi barruan, estebeteak etxean egindako estebete berdinak saltzitezkela. Eta horrela hasi ginen, eta orain estebete berdinak egiten ditugu, baino pixka bat herritik atera gara. Zubirin badaukazue denda fisikoa, ez? Denda fisiko bakarra momentuan, ez? Bai. Oso denda txikia da, baina, supermerkatu bat dirudi, hainbeste produktu ditugula eta. Enpresa familiar bat izanik, txiki-txikitatik hor enpresan egon zara, zure gurasoei begira, edo nola izan da prozesu hau enpresan sartzeko? Bai, txiki-txikitatik, Iruñan bizi ginen, baina asteburuetan eta uda guztietan herrira egotzen ginen. Aita nire bila etortzen zen txikian nintzelarik larun batetan eta bererekin banaketan aritzen nintzen. Gero 14 urterekin ja hasi nintzen udako oporretan eta opor luze guztietan pixka bat laguntzen eta denetarik pixka bat egiten, 18 urterekin gidakarnet atera nuen eta hasi nintzen ere banaketa egiten. Baina, egia da, nire asmoak edo nire gustuak beste leku batetik zijoazela. Orduan ni pixka bat kirolari lotu nuen pixka bat nire formakuntza o ikaskuntza, magisteritza egin nuen, INEF ere eta baina, duela 12 urte, ama gaixotu zen eta etxean laguntzen nuen, baina pixka bat nire burua sartu nuen sakonago, ama lasai sendatzeko, aita ere amarekin egoteko, eta bertatik nire egonurakotasuna bertan dabil. Zuk uste enpresa bat familiar izanik behartuta sentitu zinala momentu baten enpresan jarraitzeko? Alde batetik bai, eta beste batetik ez. Etxean inoiz ez naute behartu, egia da beti esan didatela formatzea, beste gauza batzuk ikustea, eta erabakia azkenean beti nirea izan da. Azkenean, enpresa familiar batek baditu bere gauza onak eta beste gauza batzuk ez hain onak, baina beti geratuko gara gauza honekin. Zenbat langile zaudete momentu hontan? Bakarrik familiarrak edo kanpoko, familian ez diren? Ez, familiakoak orain 3 gara, 3. generazioko nire aita, lehen esan dudan bezala Inigo eta biok, 4. generaziokoak, eta aparte beste 12 lankide. Enpresa nahiko, ez? Bai. Tamainardikoa ondo, ez? Bai, azkenean bai. Eta ze oinarri esango zen dituzke dituela enpresak? Ze balore? Kalitate handiena eta zerbitzua, batez ere. Hori da eskaintzen dioguna gure bezeroei. Zergatik esango zenuke
hartu zenutela ospea edo fama? Ze, entzuten da ez hortik embutio sarri eta zergatik du ospe hori? Nik uste lehenengo arrazoiarengatik, gure kalitatearengatik. Azkenean, urteetan zehar mantenditu dugu nire amonaren formula, naiz eta produkzio handiagoak egin, jarraitzen dugu mantentzen hori, formula berbera. Azkenean, saiatzen gara ahalik eta teknologia gehiena erabiltzen, baina azkenean artisauak gara. Eta horrela dio, daukagun, nola esaten da, ez dakit nola esaten den, seioa edo, bai. Ia 100 urte daramatzazue enpresan nola aldatu da? Imaginatzen dut, hasieran hori zuk aipatu duzun bezala, teknologia zela berdina, ez? Osea, produktuak egite dituzula berdinak, baina prozesu hori ez berdina dela, ez? Bai, azkenean hori teknologiak aurrera egiten du eta gu berarekin ere aurrera egiten diogu. Baina dena den, gure STBT bakoitza eskuz egiten da, banaka eta produkzio txikietan. Baina teknologiak egiten digu posible denbora gutxiagoan egitea eta gehiago egitea. Zein esango zenuke dela klabea enpresa batek hainbeste urte irauteko? Gauzak ongi egitea eta egunetik egunera lan egitea, egunetik egunera hor jarraitzea, ez dago beste formularik. Eta guri fideltasun hori izatea, ez? Kalitatearekiko eta zerbitzuarekiko ere. Azkenean, kalitatea oso ona da eta egunero jaisten gara Iruñera bitan gure produktuak bezeroei iristarazteko. Enpresa familiar bat mantentzeko nola egiten da? Arazoak etxean uzten dituzue, liskarrak izaten dituzue normalean hor enpresan edo nola banatzen duzue hori? Banatzea eta gauza bakoitzak bere lekuan geratzea oso zaila da. Horregatik nion, enpresa familiarrek badutela bere gauza onak eta ez hain onak, ez? Azkenean, aitarekin liskar bat izatea ez da gustokoa, baina batzutan ezin da ebitatu, gertatzen dira. Saiatzen gara, ahalik eta hoberen eramaten eta horrela da, baina batzuetan gertatzen dira gauzak. Zeintzuk dira produktu ohikoenak edo famatuenak? Nik uste famatuena txistorra dela, relleno eta odolkia edo morcilla, saltxitxak ere osonak egite ditugu, txorizoak, batez ere horiek. Birika ere oso zaila da gutaz kanpo aurkitzea, pixka bat Nafarroako STBT artisau tipikoak. Eta nola da produktu baten prozesua? Nola egiten duzue? Lehenengo erosi behar da materia prima, esan dudanez, azkenean kalitatea mantentzeko hemen hasten da prozesua, ez? Haragi onenak erosten, gero, lantzen da, egiten dira horrekin masak, gero erabiltzen dira esentzia naturalak edo, pimentoia eta gero enbutitzeko orduan gu beti erabiltzen dugu tripa naturala. Hori da beste gure esentzia edo deitu nahi duzun bezalako bat, ez? Gure produktu guztiak daude tripa naturalean enbutitutak, bai. Eta zu ze prozesuaren partean zaude, edo guztian? Ez, eskuak zikintzen dituzu edo nola? Familiarra izan da, azkenean tokatzen zaizu pixka bat, ez guztian egotea, ez, orain nago pixka bat gehiago bulegoan, baina orain arte egin ditut banaketa asko, nire lehengusua bai da bilela lantegi guztian zehar, bat ez bada etortzen bere ordez jartzen, pixka bat denetarik.
Baduzue urteko sasoiren bat non nabaritzen duzuen produktuen salmenta igotzen den, ez dakit udan den edo gabonetan, ez dakit. Bai, bueno, urtea nahiko lasai hasten da, urtarrila, otsaila eta martxoak nahiko lasaiak dira, baina ja aste santuan gora egiten du kontsumoak. Eta, bueno, denboraldi onarekin gutxi gorabehera mantentzen da, baina udako hilabetetan ere pues, gora egiten du. Jendeak elkar egiten du, eta pues, barbakoak edo, bueno, nabaritzen da gora egiten dutela. Orain irailean ere jaitsi da pixka bat, eta pues, gabonak arte pues, ongi doa. Azken urte hauetan, eta batez ere pues, azkenengo 2 urte hauetan, azkenean pues, daukagun krisiarekin bai nabaritzen dela kontsumoa arraro samar dabilela. Orduan, pues, nik uste guztia gustatzen zaigula ateratzea, batez ere pues, COVID-aren ondoren, etxean geratu behar izan genuela, eta nik uste hori dagoela pues, lehenengo postuan. Orduan, pues, gero geratzen zaigun dirua geratzen dena da, ez? Pues, ere hipotekak igo dira, eta orduan nabaritzen da kontsumoa arraro samar dagoela. Orduan, pues, bueno, horretara moldatu behar dugu, baina azkenean, hori, zenbakiak atera behar dira, eta... Zuk uste jendeak ematen diola balorea kalitatezko enbutidoak erostera, edo badoa beste gauza batzuk lehenesten ditu? Nik uste denetarik jendea dagoela, baina noski badagoela kalitateari bere garrantzia ematen diona, horregatik gu gauden tokian gaude. Bestela, nik uste ez ginetela hemen egongo. Jendeak ematen dion garrantziarengatik enbutido sarrietak daukan marka itxura dauka, edo mantendu dezake. Zure gustotan zein esango zenuke dela produkturik onena, zuretzat? Gure produktuetatik, esan dizkizudan 4 lehenengoak oso gozoak dira. Txistorra gainera sariak, ez, jaso zen dituzten? Bai, Nafarroako txistorra lehiaketan 2. eta 3. postuak baditugu, irabazi ez dugu inoiz ez irabazi. Baina hori, txistorra pikantea ere egiten dugula, relleno, morcilla eta saltxitxak oso gozoak daude. Besteak ere, baina, bueno, 4 esan behar balin baditut edo, horiekin giratuko nintzateke. Zubiri esango zenuke dela puntu estrategikoa hor denda izateko, ze hortik pasatzen da Doneiakue bidea, ez? Bai, nabaritzen da, alde horretatik, nabaritzen da, martxotik urria arte, jende pasaitza bada, eta lehenengo etapa, edo, Frantetik hasten direnentzako 2. etapa Zubirin bukatuta, jende asko etortzen da, herriak gora egiten du, eta nabaritzen da. Azkenean, hori plus bat da, zen gu ez dugu erabaki, gogoazen Zubirin jartzea, gu Zubiriko familia bat gara eta horregatik bertan gaude, bai. Zer nolako iritziak jasotzen dituzu? Iritziak... Zer esaten dute, ze ona, ez berdina da edo... Bai, batez ere, azkenean ere, kalitate hauetako produktuak egiteko, koste bat dauka, eta gure produktua ez da merkea. Joaten balin bagara supermerkatura, normalean garestienetakoa da. Eta orduan, igual esate dute, da pixka bat garestia, baina guztiak esate dute oso ona dagoela. Merezi duela, ez? Pena merezi duela. Bai, hori da. Ze momentutan dago orain enpresa? Orain, iaz bukatu genuen obra bat, pixka bat, 21. mendera oraindik gehiago ekartzeko lantegia, baina gaude burrukan. Azkenean, esan dizuedan bezala, eta nik uste enpresa guztiak bezala, denboraldi hauetan tokatzen da egunez egunera lana egitea eta burrukan aritzea. Baina, ongi gaude, COVID-a hasi baino lehen geunden guztiak jarraitzen dugu,
Eta hori, pues, azkenean da pixka bat helburua edo familia guztiak hauetaz bizi ahal izatea. Zer nolako obrak egin dituzue? Pues lantegiak zeukan produkzio kapazitatea bikoiztu, batez ere. Makina batzuk ere sartu ditugu, bueno, lehen esan dizudan moduan, pixka bat prozesuak hobetzeko obra egin dugu. Pandemiaren eragina nabaritu zenuten? Bai, pandemiaren eragina nabaritu genuen gure kasuan lan gehiago izateko. Beste batzuk ezin ziren etxetik atera, ezin zuten beren enpresekin aurrera jarraitu, baina gure kasuan pandemia hasi baino 2 aste lehenago Italiatik edo mundu guztitik iristen ziren berriak zirela eta jendea hasi zen etxera produktuak eramaten, elikagai produktuak batez ere, eta orduan guretzat izan zen kriston igoera lan mailan. Osa, nabaritu zenuten oberena. Bai, bueno, ezin da COVID honekin deus ona atera, baino lan neurrian, bai, egin genuen lan gehiago, bai. Zer espero duzu hemendik aurrera? Hurrengo generazio bat, ez dakit seme-alabik dituzun, edo zure lehengusuak duen, baina espero duzu zure seme-alabak hor egotea? Bai, bueno, beraiek erabaki dezatela, pixka bat nire helburua da behintzat aukera hau egotea, baina beraiek erabakiko dute. Diozun bezala nire lehengusuak ere baditu 2 seme-alaba, eta bagara lehengusu eta lehengusin gehiago, hemen lan egiten ez dutenak, baina igual beren seme-alabaek berriro etorri nahi dute, edo ez, behintzat beraiei iristea. Osa, familia horretan erreproduzitu behar zarete bestela, egongo da momentu bat, ez? Non enpresak itxiko duen, ez dituztelako seme-alabik. Bai, Arrieta familian bagoaz gora, hori egia da, bai. Oso ongi. Beraz, horrela amaitzeko, zergatik kontsumitu beharko genuke embutio Sarrieta? Pues nafar enpresa ohikoa delako, betiko moduan eta maitasun handiz egiten ditugulako gure produktuak, eta azkenean oso gozoak daudelako, eta familia guztiak aurrera jarraitu ahal izateko. Oso ongi, publi horrekin amaituko dugu elkarrizketa, mila esker Aritz etortzagatik eta hurrengo batera. Mila esker zuei, beti. Gaurko eta biharko eguraldia ikus dezagun orain. Gaur giro nahiko argia eguerdi partean eta arratsaldeko lehen orduetan. Goizaldean gaineratu den frontea aldentzearekin batera, goizean atertuz joanen da. Hegoaldean lehenago atertuko du eta ostarteak irekiko dira. Kantauri isurialdean berriz gehiago kostako zaio, eta eguerdi parterako atertuko du eta arratsaldeko lehen orduetan hodeitza arindu egingo da. Hala baina, arratsaldeak aurrera gina hala, berriro ere hodeiak ugarituko dira eta tarteka ipar partean zaparrada batzuk botako ditu. Temperatura maksimoetan aldaketan dirik ez eta haizea atzo baino ahulago ibiliko da eta mendebaldetik. Ostiralean zaparradak botako ditu ipar partean. Kantauri isurialdean hodeitsua gertuko da zerua eta tarteka itsasotik sartuko diren hodeigune ilulek zaparradak utziko dituzte. Arabako hegoaldean eta Nafarrako hegoaldean berriz ateri eutsiko dio eta giroa nahiko argia izanen da. Temperaturak behera ginen du eta haizea mendebaldetik ibiliko da, eguerdi partean ipar mendebaldekoa nagusituz. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Inigo Larramendirekin gaude, Navarraldeko kidearekin, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon Irune eta eskerrik asko. Abuztuan egon ginen, udako ekitaldien inguruan hitz egiten, azken eguna izan zen abuztuan, eta gaur hitz eginen dugu pixkat urriko balorazio bat egiteko, zertan ibili zareten taolan, eta azaroan egingo dituzuen ekitaldien inguruan.
Beraz, urrian, ez banago oker, egin zenuten merkataritzari buruzko simposiuma. Bai, Zakidala edo zer den jardunaldi sorta, sinposiuma. bai, lehenago aritu gara horretaz simposium izena raro, ez dakit, apur bat, latina eta hori. Bueno, biltzarra edo dena delako izena erabil dezakegu. Kontua da hori, ekitaldi sorta bat izan dela hilabete osoan zehar, eta gaurko Nafarroa garaian barreiaturi gainera, gai nagusi horrekin, merkataritza, batez ere ondarearekin daukan harremanengatik alegia. Batzar edo hau da ondarearen inguruan egin dugun bederatzigarren emanaldia alegia. Azken 9 urteetan egin dugu halako biltzar bat, esate baterako egin zen alde zaharrei buruzkoa. Urari buruz ere, bideei buruz. Batez ere, gai hauek guztiak ondare, bai materiala eta inmaterialerengan daukaten eraginarengatik. Eta, bueno, hartu dugun gaia hori, merkataritza izan da. Zergatik, nik uste denok somatu dezakegula, nabari gure eguneroko bizitzan, ez da? Osea, lehenago dendak eta gehien bat ziren gertuko dendak, gerriko badaude oraindik, baina lehenago denda horietan egiten zen. Horrek baldintzatzen du gizarte osoa, harremanak egiteko modua, gizarte osoa nolat esateko ardazten du, nolat esateko. Denok guztik ikusi dugu eta gainera denbora laburrean nola hori aldatu da eta ari da aldatzen kriston abiaduran, ezta? Osea, lehenik saltoki handiak, lehenago bat edo bi eta gero eta gehiago irekitzen dira nonai, gero internet, alegia online erosketa argi eta garbi dago nola Amazon eta lakak nola ari dira hartzen, garrantzi nabarmena. Eta, honek guztiak, eragina dauka hainbeste jenderen bizimoduan, baina denon bizimoduan finean, nola harremanetan sartzen gara elkarrekin, kultura arloan ere, badauka bere eragina arkitektura eta arte arloan, esate batako, orain birpasatuko dugu, baina ataletako bat da rotulazioa, denok buruan uki dugu, nola aspaldi baten, denda zaharra askotan, rotulo oso ederrak, landuak eta zituzten, tamalez haietako asko ari dira pizkanaka galtzen, dendak izten direlako, ez da, baina, gutxienez nik uste horren oroimena ez galtzea eta horren inguruan hausnartzea garrantzitsua dela, ez da. Eta hori da pizkat simposium arraro horren nondik norakoa, ez da. Egin zen dituzten bi mahai inguru ez, urriaren 3 eta 5, Elizondon eta Tuteran. Horiek izan ziren lehenengo ekitaldiak, hala da. Esan bezala, merkataritza eredua aldakorra da eskualderen arabera. Ez dago zabera hiri handi bat, hiriburu bat, Iruña eta inguruko herriak, edo Nafarroako eskualde ezberdinak. Izan ere historikoki gainera, gaurko Nafarroa antolatu da pizkat hori, merindade egitura horrekin, non dagoen hiriburu txiki bat nola esateko, hain zuzen merkatal gune gisa egituratzen dena, ez da, Aldizarra, izan den Tafaia, Sangotza, eta bar, ez da, eta, lehenengoa egin zen, esan bezala Elizondo, Elizondon inguruko hiru merkatariekin eta gero moderatzailea, gainera lauak emakumeak, Deñi Abuin, Lesakakoa, Sara Pestegia Donestebekoa, eta Isabel González Elizondokoa. Bata zen 100 urte baino gehiago zapata denda bat, Elizondokoa, bestea zen lentzeria edo denda bat, gero sartu dana gure ohiko dantza jaskerarekin, usadiozko dantzarekin, baina gainera internetez saltzen, eta gero hirugarrena Donestebekoa, Sara, da neska gazte bat, 20 urte gutxi dituena,
bueno, bere amaren negozioan sartu dena, eta gainera negozio barne diseinurako, barne negozio osatu dola. Orduan, profil ezberdin horien bitartez, egin zuten oso eta interesgarria, eskualde hori oso berezia dena, haren inguruko egoera, nondik datozen eta zein da gaurko egoera, ezta? Hor oso kokapen berezia dauka eskualde hori, oso berezia da, hor dago Iruña eta Donosti eta iparralde artean, hor kokapen berezi hortan. Eta, ikusi zuten batez ere nola aldaketa asko egonen dira, nola garrantzia handia daukate oraindik eskualde horretan aurrez aurreko harremana bezeroarekiko, harreman pertsonala ez dela galdu, baina aldaketak ere sumatzen ari dira, inguruko eskualdekiko harremana nola ere aldatu den, baina finean, saltasun, utzi zuten mezua zen, baiezkorra, alegia haiek ados zauden guztiek, gaurkotu behar zituzten negozioak, interneteko bigarren hanka hori landu eta antolatu, baina merezi zuela lan egitea, horra jarritzea, eta haiek izaten zuten eskualde eder horretan bizi irautea merezi zuela, esatu hori zen pizkat mezu nagusia. Baina gehien bat behartuta ez, zeuden interneta jartzeko, edo? Neurri baten baikoitzak zeukan bere gogoeta eta bere esperientzia horren inguruan, deine batez ere zen duela aspaldi izan, duela 2 urte hasi zen horrekin, baina, berak nahi zuelako, ikusten zaio nahiko eraginkorra dela, eta, gustatzen zaizkiola erronkak, eta bera sartu zen, baina argi dago, eta hori beste ekitaldietan atera zen, gero eta gehiago, merkatal edo denda txikietan ere, bi hanka edo bi zutabe eduki behar dituztela, ezta? Zutabe fisikoa hori alden horrean ezin da galdu, baina, karo, bizi irauteko behar da oso espezialitatea izan, kalitatekoa, harreman pertsonala ongi landu, baina horren osagarri gisa, internet, online bideo hori bestearen antzekoa dela. Hasieran agian hori zen bakarrik iragartzeko modu bat, iragarki modura, baina gero eta gehiago da saltzeko eta harremanak egiteko beste modu bat, bestea bezain garrantzitsua eta batzuen kasuan garrantzitsuagoa. Alegia, ez da alboko gauza bat, negozio guztiek hartu behar dute bere muineko lan esparru bezala, bi zutabe horiek. Hala ere, badaude komertzio asko, adibidez Iruñeko Aldezarrean, ez dutela internet bidezko salmenta, ez? Hor garrantzitsua da ere, eta hori zen ere aipatzen zen beste ideia bat, oso garrantzitsua dela dendari edo merkatal, dendarien edo komertzanten elkarteen jarduna. Argi dago, kasu askotan, merkatariek ez daukatela ez ezagutza, ez denbora, ez gogoak, ez baldintzak hori berez, modu individualean aurrera eramateko, baina horretarako egon behar dute, bai administrazioak ere, zer esan handia daukate arlontan noski, eta haiekin elkarlanean ere, hori tokiko merkatari elkarteak babesa bat emateko, ez da, hori da, ateratzen ideia bat baita. Tuteran egon zen beste mahai inguru bat, pertsona berdinekin, ezberdinekin? Hori beste antzeko ikuspuntu bat ere eukizun, baina agian hori gehiago hurbildu zen ondarearen arloari noet esateko. Hor egon zen Angel Rekalde, Navarralderen izenean, Dani Crespo, Cresbanago, dela Tuterako auzokideen elkarteko kidea, ordezkaria, ez dut kargoa gogoratzen. Eta gero, Julian, izena ez du gogoratzen, baina gogoratzen dut abizena dela Bienes, da Tuterako arkeologo bat. Finean Bienesek aritu zen hori, nola arkitu duen, bera, hor gai nagusia izan zen Tuterako Aldezarre. Aldezarre nahiko zabala da, oso ibilbide historiko luzearekin eta gora bera askorekin, baina, nabaria da nola austutzen ari den,
bizikleta eta galdu, eraikinak ere, usteltzen dira horren ondorioz, ezta. Eta, Tuteraren kasuan hori nahiko nabarmena da, ezta. Orduan, bienez arkeologonek adierazizun nola bere induzketetan ikusi du, nola betidanik hor aztarnak agertu direnean merkatuarekin, azokarekin eta barrarekin lotutako gauzak agertu direla, betidanik eta gaur ere bada, esan bezala Tutera da inguruko herriberako merkatalgune nagusia eta bazen aspalditik, baina gero hori Dani Cresporen ikuspuntutik batez ere, hiri askotan gertatzen ari dena, eta Tuteran nola jende gaztea ari da auzo berrietara mugitzen, agerizkoa da, etxe berriagoak direlako, ez dituztelako jaiak, zarata, ez dakize horrekiko arazorik ez daukatelako bertan. Eta, hor geratu zen, kasu hortan agian, Elizondo nik uste gehiago sakondu zutela batez ere merkatarien ikuspuntutik, ze hor merkatariak ziren. Baina, gehien bat hor geratu zen pixkat gogoeta, ezta? Zeo zer egin behar dela, bestela ikusten da alde zaharra ustutzen dela, eta gainera, edo zeo zer geratzekotan da, turismoarekin lotutakoa hor agertzen da, eta mintzatuko gara horretaz, gentrifikazio aspaldi honetan ari den entzuten hitz arraro, simposiuma apoitu dugu lehenago, eta orain gentrifikazioa. Alegia, nola, hirietako hiri erdiak bertako biztanleez ustutzen dira, eta beren ordez prezioak, turismoarekin lotutako apartamentu turistikoak, jatetxeak eta tabernak, horre guztiak egiten duena prezioak goratzea, eta alde zaharreak ja bihurtzen dira parke tematikoa nola esateko, eta hori zen pizkat bertan jorratu zen ideia nagusia Tuteran. Urriaren 16an eta 17an egin zenuten, egin dituzten bisita guiatuak Iruñan eta erakusketa bat, ez? Bai, hori gero kemoetatuko, simposium edo biltzarronen testu inguruan, urriaren 3-tik 21-era, uste dut dela, ikusgai egon zen Maisonabe hotelean, gai honen inguruan prestatu dugun erakusketa bat. Dira panel, 12 panel inguru, bat Elizarrari buruz, beste bat Iruñeko alde zaharrari buruz, hori, errutulazio ereduekin hori Oskar Brakok antolatu du berez, komisario da erakusketarena, berak liburu bat prestatu du, oraindik uste dut argitu gabekoa dela, hori, errotulazioari buruz Nafarroan oso interesgarriak argazki pila ditorren inguruan, esan den bezala, dendazar hauetako adibide askorekin, oraindik hor daudenaz, eta hori ezin dugu galdu, ezta. Material honekin guztiarekin erakusketa bat egon da ikusgai Maisonaben. Egongo da ikusgai ere, datozen hilabeteetan, Zibibox, hiru Zibibox ezberdinetan, suposatzen dut Zibiboxek hori iragirreko duela bere momentuan, baina okerez banago bai abenduan, urtarrilan eta otsailean, hilabete bakoitzean Zibibox baten ikusgai ere jarriko duela, eta erreza da ikusteko, baina nik uste oso interesgarria, oso erosoa, eta nik uste behin ikusi eta gero, gogoetak ere piztuko direla, ezta. Eta gero badago Iruñeko emakume merkatariak titulatzen den zerbait. Hori da bi bisitagidatuetako, bi bisitagidatu egin ziren Iruñean. Lehenengoa izan zen euskeraz, hain zuzen, Maisonabe hotelean erakuskete honen inguruak, Oskar Brakok eginekoa. Asmoa zen beste bat egitea, baina azkenean izan genuen, eta bere ordez hau pizkat improvisatu genuen, horregaten. Eta ondorengo egunean, 17an hori da, Ana Diadeurek egin zuen, ni horrez netzen egon, baina kontatu didate. Iruñeko alde zaharrean, buelta emanez, nola ikusten da, Elizondon ere hori mahai gainean jarri zen nola emakumeek
paper oso nabarmena, nagusia daukatela gaurko merkataritza txikian batez ere, hori esanguratsua da. Bastan eta bidaso arloan aldean hori azpimarratu zuten. Eta, bueno, banak hau erakutsi zigun, Iruñeko alde zaharrean, ezta? Bueno, handik hemenka, emakume ezberdinekin lotutako dendai buruz informazioa emanez. Baina finean hori nabarmentzeko, hori merezi du azpimarratzea, ezta? Nola gaurko merkataritza Elizondo eta Bastan inguruan, nik uste denek esan zuela hori denda txikietako 80% edo emakumeak zirela. Osea, bueno, hori ez da... Zifra handia, ez? Ez da aparteko data edo datua, ez da? Eta, bueno, hori ere nabarmendu zuenanak Iruñeko kasuan. Eta jaurdunaldi nagusia, ez? Izan zen urriaren 20an eta 21 Nafarroako museoan. Hori da, bai. Zer egin zen? Bale, bueno, bi gauza, urriaren 20an hori ostirala zen, orduan justu izan zen, arratsaldean egin genuen ponentzia egitzaldi bat, hori eman zigun Joan Francesc Valls, hori da, bueno, Reus Tarragonakoa, Kataluniarra, da bertan, bueno, Bartzelonako unibertsitatea da, ez dut izenburu osoa botako, baina, bueno, da, katedratikoa, bertako unibertsitate batean, eta bere aritu izan da bizitzan, bueno, hasieran batez ere komunikazioan eta kazetaritzan, baina gero marketing eta espaldinetan ikertu du hain zuzen gai hori, ezta? Eta, bueno, denda txikiak, nola denbora berrietara moldatu, ikerketak egin ditu, hori Katalunian. Bueno, berak eman zigun batez ere, ikuspegi orokorrago bat, ezta? Normala, merkataria, aski dauka, egunerokoa egiten. Baina, bueno, interesgarria da, gai hau guztia, ikuspegi zabalago batetik eta akademiko batetik ere, bueno, bere ikuspegia botatzea, ezta? Eta, bueno, hainbat adibide eta bota zituen, eta, bueno, bere ideia nagusia zen, hain zuzen komentatu duguna, ezta? Osea, aurrera jarraitzeko, denda eta merkatari txikiek eduki behar dituztela bi zutabe horiek, fisikoa eta digitala. Beta esaten dio, eta uste ari dela palabro arrar hori figital, alegia, fisikoa eta digital arteko uztarketa, figital. Hori izan ideia nagusia, derrigorrezkoa dutela gaurko dendek bi zutabe horiek lantzea. Eta gero, hurrengo egunean, larun batean, 21 goizean, bueno, horre egon ziren, hainbat, 8 edo ponentzia, bueno, hainbat gairi buruz, ezta? Horre ere egon zen emakumei buruzko Bilbon, zuzen ere, bueno, merkatua edo basoka hiriaren jatorri bezala, nola hiri eta herri nagusi gehienek bere jatorria daukate merkatu baten. Gero Oskar Brakok eta Eneko Redinek oso ponentzia interesgarria ziguten Sekunduino Redin buruz. Redin zen drogeria edo alako bat, edo gutxi Iruñan itxi zutena, baina zen aspaldikoa, oso basarra. Baina, bueno, oso interesgarria da honen sortzailearen bizitza nola gerra zibilean, bueno, hiltzear egon zen, baina, bueno, gero gerra zibila nola eritu zen, eta bere ibilbidea nolakoa zen, oso interesgarria, batez ere, dendari askoren bizitza edo adierazteko, askotan ez duguna abritzen horren atzean dagoen alde humanoa edo pertsonala, eta horren Sekunduino Redinen arazoarekin oso ondo isladatu zuten, kontrabandua ere aritu ginen horretaz, emakumeak esan bezala, eta gero, batez ere Carlos Albilloren eskutik, dela Alde Zaharreko merkatari elkartearen gerentea da, eta, Iruñeko merkataritzaren inguruko datu asko eman zizkigun, eta gogoetak ere. Eta, hau guztia, ondorioetara eramateko, amaitu ginen mahai inguru batekin, Isabel Elizalde, Oskar Brako, Paco Roda eta Carlos Albilloren parte hartzarekin. Oso interesgarria, ikusgai dago YouTubeen, Navarra horrendi apur bat modatu behar dugu
jasangarri edo eramangarriagoa egiteko, baina bueno, ikusgai dago ja Nabarraldaren YouTube kanalean. Eta jo, nik uste, hombre, kontua da hori, jardunaldi osoa luzea dela, zatikatu behar ditugu oraindik ponentzia edo hizketaldi ezberdinetan. Baina, jo, oso gai, agian ez gara askotan konturatzen, ezta? Eguneroko gai hauen garrantziaz, ezta? Eta nola gure eguneroko bizitzen duten eraginaz, ezta? Baina, bueno, nik uste merezi duela norbaitek gael baldin bado apur bat kuskusiatu horretan, eta jo, egia esan da oso interesgarri izan zen, ideia potenteak atera ziren hortik, eta, bueno, haber jarraipenik dagoen hortik, baina egia esan da oso maingurua batez ere, bueno, dena izan mamitsua, baina maingurua biziago delako eta nik uste oso interesgarri geratu zela, bai. Adibidez, Iruñeko Aldezarrean edo Iruñean zehazki, badaude komertzio txiki askok itxi dutenak edo ez? Bai, hombre, Oskar Brako da horretan gehien aritu zitekeena, baina hori, Redin hau da adibide bat. A ber, hori hiri guztietan gertatzen ari da, hori da joera, mundu mailako joera bat, ezta? Eta, bai, aski da, ez nahi zaurratzen izenak ematera, zerak esaltuko du, baina esan aski dela, kontua da gainera hori oso ikusgarria dela, alegia, da bakarrik kaletatik ibiltzea eta ikusten duzu, da bakarrik ikusiko duzu nola kale batzuk, bai denda gehiago dauzkate, baina beste kale batzutan, kale nagusian ari nazonean pentsatzen, dira 2 edo 3 boran ditut, izenak ez ditu goratzen, baina 2 edo 3 toki ondila eta ikusten dela politak zirela eta itzita. Eta beste batzutan, dendak egon badira, baina gero eta gehiago dira hori, frankitziak, pertsonalitaterik edo nortasunik gabeko dendak, ezta? Garai bateko dendek bazeukaten bere eragina hiriaren, hiritarren nortasunean. Hori da ere ideia nagusi bat, ezta? Eta orain, geratzen ari den hondarreko merkataritza hori gero eta lotura gutxiago dauka hiriaren nortasunarekin. Hori gai luzea eta potoloa da, ezta? Baina hori ere aintzat hartu behar da. Eta aski da Aldezarretik ibiltzea hori ikustea. Ez du merezi ni orain adibidea jartzen hastea. Proposamena da hori. Hori buruan hartuta. Aldezarretik, normalan ez gara horturatzen. Kontua da egunero, koletik pasatzen gera, gure kezkekin eta gure zereginekin, baina batzutan merezi du apur bat hori burutik kentzea, eta hori, buelta bat ematea eta horretaz aditu. Ze dago iritsita, eta hori denda itxi bakoitzaren atzean dago historia bat, ezta? Ez dugu ikusten kalean fatxa ikustean, ezta? Baina hor historia bat dago, eta batez ere galera bat dago denda horien guztien galeraekin, ezta? Ez da soilik, bai, izten da, eta hemen saltzen zena, bagian erosi dezaket, ez dakit Korte Inglesen, edo eroskin, edo frankiza baten, bai, hori erosi dezakezu, baina horrekin batera beste gauza asko ere galdu dira, batez ere, nortasuna, gizarte sare bat, hori ere artire zen hortik, apur bat berreskuratu zen pandemia garaian, ze hainbat hilabete batzutan, etxetik ateratzeko aitzaki bakarra edo bakarretako zen erosketak egitera joatea. Orduan, momentu hortan, eta interneten ere, YouTubeen edo TikToken edo ikusi zen nola denda asko bihurtu ziren berriro ere izaten ohi zirenak, ezta? Jendearen tokiko, auzoko jendearen bilgune bat, ezta? Hori pasatu da eta finean kapitalismo liberalaren kurpila dena zapaltzen du, ezta? Baina, horren inguruan, gutxienez gogo eta mahai gainean jartzean ikusten garrantzitsua dela, merezi duela, eta gu gure ekarpena egin nahi izan dugu honekin, ezta? Urria amaitzeko Lizarran ere egin zenuten bisita gidatu. Hori zen azken ekitaldia. Zen, Aldezarretik Toño Ros irakasleak gidatutako bisita bat. Lizarra hiri bat baldin badago, merkatal gunea dana bere jatorretik Lizarra da, eta garbi. Eta, Toño Roseko zongi azaldu zigun, alde bat, lehenik, nola forua jaso zu, Lizarra bazegoela lehenik, nola
forua jaso zuen 12. mendean, hain zuzen ere, merkatuarekin lotutakoa eta hain zuzen ere Oksitaniatik eta horretako frankoek kudeatzen zuten eta bere eskumentzat zeukaten merkatu baten bitartez, eta nola hor, historian aurrera egin zuen, judeoek nola bizi izan zuten Iruñean, barkatu Lizarran, Franco, Burgo edo hiribildu berriak, San Miguel inguruan, San Juan inguruan, eta beste hainbat gai, baina oso labur geratu zitzaigun, nik uste gustora luzatuko genukeela beste ordu erdi batez edo, baina ja alde egin behar genuen eta bazkaltzera eta bar, baina oso interesgarria izan zen eta hori zen azken ekitaldia. Zer nolako balorazioa egingo zenioke sinposium horri, biltzar hori? Batez ere parte hartzaileen, batez ere ponentzien kalitatean eta edukien aldetik eta nik uste oso mamitzu izan zela. Egia esan da, gu espero genuen, baina oroar, bataz bestean nahi genuen edo espero genuen, baina jende gutxiago agertu zen, nik uste horre ere gogoeta bat egin behar dugula, hori hobetzeko. Baina, hala ere, oroar oso ongi atera zen eta hori esan dakoa, gu apalak izan behar dugu, egin dezakegu alduguna, baina gutxienez gaia mahai gaina jartzeko alegina, nik uste merezi zen duela. Eta, urusten dugu, norbaitek hortik abiatuta leku hartu nahi duen, ez da? Baina, kueladetik oroar, posik emaitzarekin, ez usteko bat aipatzaren agian, hori, espero baina jende gutxiago etorri dela, hori aitortu behar da, baina, pentsatuko dugu eta landuko dugu datorren urteari begira. Eta azaroaren lauan, hilabete honetan, joan den larun batean, zehazki, egin zenuten jardunaldi bat Usurbilen, ez? Hori da, hori zen, gogoratuko duzuenez, aurreko elkarrizketak ikusi baldin badituze, azaroa, abuztua amaieran, auritzen, egin genuen ere ekitaldi sorta bat, batez ere jardunaldi bat, eta gai nagusia zen Orreagako 824 bataila. Alegia Orreagan, edo Errozabalen, Roncesvalles zen. Badira batez ere ezagutzen dugun bataila bat, eta da bertan goratzen dena, 700 eta 78koa, Karlomagnoren kontra. Hori da ezagunena zergatik, Sanson de Golanetik datorren kontakizun baten ondorioz, alegia ez da Euskaldunon kontakizun bat, baina ondorengo urteetan oso interesgarria da, eta hori da ia ezagutzen ez duguna, nola baskoiak antolatuz joan ziren, ez du sakonduko, baina mende erdi bat badago hortartean, oso interesgarria, ikusten da nola garai hartako baskoiak inguruko etsai potertxoren aurrean antolatzen dira, orduan badago, asko laburbilduz, bigarren bataila bat, hain ezaguna ez dana, 824 urtean, hori ere baskoiek frankoak garaitzen dituzte, eta bigarren bataila hau askoz ez ezagunagoa bada ere, guretzat, euskaldunontzat, nafarrontzat, garrantzitsuagoa da, hori dalako Iruñeko, gero Nafarroako erresumaren abiapuntua. Normalan guk garrantzia handiagoa eman behar genioke bigarren bataila honi, baina arazoa da guk ez dugula oraindik gure kontakizun historikoaren jabe eta horrek hau dakar. Orduan gai honen kontua da datorren urtean, 824 esan dugu, orduan datorren urtean 2024an 1200 urte horrena bertetzen da. Orduan gure nahia da, munduko herrialde eta nazio estatu guztietan independentzia eguna izaten da jai nazionala edo plaza badaukate, gurean eserrez, penagarria da, baina hori daukaguna gara, ezta. Eta esan bezala gure apaltasunetik, horretan gure ekarpena egiteko, egin genuen gai honen inguruko nagusiena izan zen erakusketa bat, gai mende erdi honetan gertatu zena modu pedagogiko baten azaltzeko, eta gainera egin izan dugu
Usurbilen egin zitzaien hiru bisita gidatu edo, bueno, bisita gidatu bat hainbat ikaslei, eraman zitzaien aula ikasgelatik atera eta bisita gidatu bat egin zitzaien hiru taldei. Eta, bueno, hori ikasteko ez da. Orduan, hori izan zen zutabe bat eta beste bat izan zen egun baten ponentzia sorta bat eta mahai inguru bat. Orduan, Usurbilen egin genuena, bertako lagunek proposatutakoa, izan zen molde edo eskema hori, Usurbilen errepikatu modu apalago baten, baina ideia horrekin. Orduan, aurreko astean ikusgai egon zen 1924ko bataila eta aurreko urtei buruzko erakusketa hau. Saiatuko gara albaldin bagu, datorren urtean beste lekuetara eramaten, eta hemen ere gonbidatzen dugu, ikusten duen edo nor, nire herrian edo ni kultur elkarte baten nago, eta agian ongo letorki guke datorren urteari gai hau, arazoi gabe gurekin harremanetan jarra dira. Eta gero, esan dakoa, gero larun batean egin genuen izan zen, gai honen inguruko hiru ponentzia edo hiru txosten, Orian Zuberena, Beña Agirre eta Iñaki López de Luzuriaga. Baskonia nola jatu ziren Baskoian momentu horretara, eta bar. Eta gero, hor Iñaki Digoraz, Angel Rekaldek eta Irurok aritu ginen, mahai inguruan, ikusteko, askotan jendeari agian saia egiten zaiona da, ulertzea, duela 1200 urteko kontu bat, baina horrek garrantzia bat dauka gaur, eta horren inguruan aritu ginen, ezta? Eta hori da pizkatu Usurbilen egin genuena. Eta falta dena da, azaroa amaitzeko, azaroaren 25ean egin ginen duzuela Hernanin. Bai, hori da. Jaurdunaldi bat. Hori da, orain artean izan da, egin duguna, iragana, eta orain gaude aurrera begiratzen, eta lehenengo mugarria da, zuk esan bezala, datorren azaroaren 25ean, larunbatean, goizean, oraindik ez dugu web orrialdean jarri eta, baina datorren astean jarriko dugu, izena emateko, eta bar. Hau da, beti gu aritzen gea, gure buruaren kontakizunaren arloan, ezta? Osea, gure burua definitzeko, gure buruan nola definitzen dugun, eta berezeki historiari begira zeintzuk dira gure erreferenteak, eta bar, ezta? Horren ingurukoa da horregakoa, komentatu duguna, eta hau da, ikuspegi berdinarekin, baina beste adibide zehatz bat, hori dago Gipuzkoan zentratuta, badakigu, gaurkoan, gaur egun, askotan erabiltzen dugula, lurralde historiko, eta bar, ezta. Horrek historiko esaten diegu, baina ez dira betikoak, hori sortzen dira 15. eta 16. mendean, Euskal Herria existitzen hori baino lehenago, eta ez egon lurralde historikoik, hori sortzen dira prozesu historiko baten bitartez, eta erakunde guztiek behar dituzte ikur batzuk, eta badakigu nola lurralde bakoitza gaurko lurralde bakoitza armarri edo eskutu badaukan, hori jendeak ezagutuko duela, gero 19. mendeak sortu zen Euskal Herria zazpia bat hori, adibide zehatza dakasuntan horietako badala Gipuzkoako armarria, eta armarri horren kasuan da adibide bat, alegia, pentsa daiteke, baina zer esan edo hori dela soilik Gipuzkoako jendearen txat, ez, ze da adibide bat, baina adibide horietatik abiatuta, antzeko goeta egin ginezake gure ikur guztietan, eta ikurrez, ari naiz ez bakarrik armarri ez, kale izendegia, toponimia, patroiak, musika, eta bar. Hau guztia, hasi zen gure kide batek, Patxi Olabarriak, komentatu guen aurreko elkarrizketa baten nola egin zuen ikerketa bat, Antzola dago Bergara ondoan, Gipuzkoan, Deba Goienan, eta bertan, herri hortan badaukate, alarde bat, eta alarde hori ustez oinarritzen da herriko armarrian, eta hori ustez dator kontakizun leyenda edo batengatik, non ustez Antzolarrak parte hartu zuten Balne Junkerako batailan 10. mendean eta bar,
Eta, bueno, hortik datorrela guztia. Bueno, kontua da, jendeak uste dela, tradizioak dio hori betienik hala izan dela, eta bera, ikertu zuen hori, eta ikusi zuen hori gezurra dela. Hori dela, 18. mendeko asmakizun bat, hori asmatu zuela Madrilgo tipo bat, rei de armas delako tipo batek, antzolakin zer ikusirik ez zuena, gero hortik etorri zela eskutua, testuingurua da, garai hartan, 17. mendean, herri asko beren udala lortu zutela, alegia, esate baterako. Antzola zen Bergarako auzo bat, esen udal bat. Baina garai hartan, eta Gipuzkoan, Araban ere esate baterako herri askotan gertatu zen hori, Laguardia esate baterako Arabar Errioxan, ordura arte, guardiak hartzen zuen Samaniego, Leza, hainbat herrizka, eta Gipuzkoan beste hainbeste. Kontua da, garai hartan herri askok lortzen dutela udala bihurtzea, zergatik Espainiako erregeak giroa behar zuelako. Dago besterik. Baina gero horren inguruan sortu zen kontakizun hori, ezta? Eta herri batzuetan gaur oraindik ere ospatzen dute herriaren independentzia. Bueno, gogoetarako, ezta? Bueno, hori ikusita kontua da, hori lagun honek patzik ikusi zuela beste gauza bat. Hortik atera zen, alarde horretan jotzen zen abestia, da abesti militar bat. Hemeretzigarren mendean, Espainiar Armadan beste bizpahiru abestiekin jotzen zena, eta abesti horietako bat zen da gaurko Espainiar ereserkia. Alegia, gure herrietan Espainiar ereserkia izan ziteken abesti bat guretzat jotzen dugu. Nik uste gogoeta bat merezi duela guztia. Eta horren ingurukoa izango da Hernanikoa, oso mamitxoa, baina nik uste oso interesgarria. Ponentzia batzuekin, hori jantzu ere, Patxi Olabarriak ere kontatu dugu bere ikerketarekin nondik norakoak, eta beste bataren ez ez, berdin dio, ponentzia batzuk, eta gero beste mainguru bat interesgarra izango da gainera, gaur arratsaldean daukagu hau prestatzeko bilera, eta maingurua ere oso interesgarria da, ze bertan parte hartuko dute, Gipuzkoan batez ere bere ikurren aldaketetan parte hartu duten egin duten herrietako ordezkariak. Oñatin esate baterako gurutze, Borgoinako gurutzeak kendu dute, Zizurkilen ere antzeko prozedura egin zuten, ez dut esan lehenago, baina gai nagusia zen garai bateko aspaldiko Gipuzkoako armarrian hor agertzen zirela 12 kainoi. 12 kainoi hori ez ere Gipuzkoarrek konkista garaian Nafarrai kendu zizkieten 12 kainoi belaten. Alegia, zer adierazten ari zen hor, Gipuzkoarrak Espainiaren o Gaztelaren alde ongi aritu zinetelaka Nafarren kontra. Alegia, barnezak etiketa dago horren atzean, ezta? Jose Antonio Agirrek ja hori aldatu beharra zegoela adierazi Franco berriro ere jarri zuen, eta Franco hil ondoren hori ere kendu zuten. Eta orain Gipuzkoako armarria 3 agin, 3 garrul, 3 igoin eta itsasoa baino ez dira. Kontua da, ikustea prozesua nolako izan den eta atzean zer dagoen adierazteko, ezta? Alegia, eta honekin abiatuta oroar gure ikurrei buruzko eztabaida edo gogoeta pizteko, ezta? Askotan gauzak ikurrek badaukate indar nabarmen bat, da normalizatu egiten ditugula. Jotzen du, hau, betitanik ikusi dut, betikoa da, eta ez dut pentsatzen zergatik nondik datorren zer esan duen, ezta? Hori nazionalismo banala kontzeptu horren barruan dago, ezta? Eta hori egiten ez baldin badugu, ez gara konturatzen nola ari zaizkigu ziria sartzen, nola gure nortasunean eragiten duten eta eragin duten, ezta? Eta, beharrezkoa da lehenkita behin horretaz ohartzea, eta hori da pizkat jardunaldi horren helburua, ezta? Nik uste dut oso interesgarri izango dela, eta ez bakarrik Gipuzkoarrentzat, esan nahi dut, esan bezala da, adibide zehatz bat, baina gure herrialde eta barreko guztietan, ziur naiz halako adibideak argituko ditugula. Eta urtea amaitzeko, abenduan egonen zarete Durangoko azokan, hori aurrerago hitz egin dugu, baina aipatzearren hor izanen duzue stand bat, ez? Bai, stand bat, saltoki bat, hori aipatu baino ez dugu egingo, datorren hilabetean izeran agian apur bat zabaldu dezakegun, baina bakarrik aipatu hori, abenduaren 6-tik 10-era,
Durangon azoka egongo dela, eta bueno, Nabarralden horre egongo garela, gure saltokiarekin, stand horrekin, liburuak eta horrekoak saltzeko. Aurrera goxetasun gehiago, Bai, nik uste bai ez, batzuk oraindik inprentan daude, edo amaitzen ari gera, eta hori, eta bueno, ja datorren hilabetearen hasieran edo ja azokaren bezperan edo, nik uste torre ja emango ditugula zetasunak, zer erosi dezakezue bertan, eta barrekoak. Oso ongi, beti bezala plazer bat, mila esker berriro etortzagatik eta ikusiko gara 2 aste barru. Hori da, eskerrik asko zuei eta horrengo arte. Mila esker. Agur. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.